Sarritan kontatzen zuen, goratzen zituen bombardeaketak. Eta nola babestu egiten ziren trenbideko tuneletan eta maiatzetan, hori bai. Eta baita ere, sarritan hitz egiten zuen nola joaten zen aitite, bere aita bizitatzera, Urduñako kartzelan preso egon zelako. Eta esaten zidan askotan, sarritan kontatzen zuen joaten zela kamioi batean, Marrokoko mertzenario baten belaunen gainean eserita, txikia zenez, bera bizitetzera. Italianakoak egon ziren bere etxean, lapurtzen edo, hartu zuten Joseko makina eta dirua eskutatuta edo... Aitaren partezko aitite Lorenzo, Lemoatzan egon zen. ANV-koa zela, ezta? Berak erakutsi zidan, askatasuna bataioian zegoela. ANV-ko, EAE-ko bataioian. Eta preso egon zen, ez dakite, hemenko gartzelan, uste dut Galdakako gartzelan, ez dakit zenbat egunez edo zenbat denboraz. Nere Osabari buruzko gertakizuna, zeren Galdakoko bombardeketan hildakoen artean ezen azaltzen, Nere Osaba. Eta bederatzi hilabete zituen Bekelarreko bombardeketa batean, bomba batek barruak lertu zizkionean. Suposatzen du babeslekuren batean edo Derioko artxiboan egonaz, begiratzen hainbat lekutan, gero parrokia ezberdinetan, gero udaletxetan, udaletxetako hainbat erregistroetan, eta ez da inondik azaltzen. Frogarik ez daukagu, baina suposatzen dugu denok batera egongo zirela bombardeaketak eta, Osaba izuten egun berean batera egongo zirela, ez da? Suposatzen dut. Aita Jesus Arana Larrauri zen, berak 4 urte zituen, 4 urte eta hilabete batzuk emeko bombardeaketak izan zirenean. 4 urterik ez dakit goratzen bazuen edo aitita amamak esan da. Es importante, yo creo. Que se sepa lo que se ha vivido y a ver si aprendemos, que no estamos aprendiendo nada. No hemos aprendido nada de lo que ha pasado la gente anterior. Y no sé, para mí es importante, desde luego, que yo creo que pasaron muy mal, lo pasaron mal, son verdadera la gente que ha trabajado. Para mí es eso, trabajo. Y pues eso. Egiten ari galarako, gere aitite amonen eta gere ama eta aiten itxa izaten ari gara. Beraik ezin izan zutena kontatu, behintzat geratu dadila eta kontatu dadila eta hori ezta. Erregistratuta geratu dadila zer gertatu zen, ezta.